Urnietako merkataritzaren egoera nahiko eskasa da, eta oso kezkatuta dago. Ikusten ari gara pixkanaka herria itzatzen ari dela, eta gure proposamena hori aldatzea da. Urnietako denda txikiek dituzte bezeroak, eta horrela jarraitzen badugu geroz eta denda gutxiago egongo dira. Horren ondorioz, Urnietako herritarrak kanpora joango dira erosketak egitera. Beste alde batetik, Urnietako leku oso bizigabe izango da eta lotarako bakarrik erabiliko genuke. Hori dela eta biztanle gutxiago egongo dira eta merkataritza guneak gertu gelditzen zaizkien leku batzuetara joango dira bizitzera. Urnietako merkataritzak hainbat abantaila ditu. Honen onuran garrantzitsuena da herritarren laguntzarekin Urnietan dagoen merkataritza sustatu eta hobetu daitekeela. Horrez gain, Urnietan erosten dugunean bertako langileen lana saritzen dugu eta horren ondorioz dendak hobetzen joango dira eta diru gehiago lortuko dute. Bestalde, Urnietako dendetan dauden produktuak bertakoak eta kalitate onekoa dira. Horrek, herritarren arreta erakartzen du eta kalitate onekoak direnez berriro erostea eragiten du. Herritar gehienek Urnietan erosten dutenez bertako komertzioak ez dira itxiko, eta erosteko aukera gehiago egongo dira. Hori gutxi balitz, Urnietan erosten badugu ez da beharrezkoa garraiatzeko autorik edo autobusik eta beraz ez dugu kutsatzen. Horrez gain, Urnietan erosten badugu denda asko irekita egongo direnez, kanpotik jende gehiago etorriko da bizitzera, herria bizirik egongo delako. Urnietan erostera animatzen zaituztegu. Gure herriko merkataritzaren egoera hobetzeko eta bertako denden egoera ondo egoteko.